Noizbait harrapatu dituzu zuen gurasoak gaiztakerita? Bai. Trauma gat, ez? Sexua eta gurasoak. Noizbait harrapatu dituzu gurasoak sexua praktikatzen eta haiek zu? Egoera desatsegin hauek gertutik ezagutzeko kalera irten gara. Noizbait harrapatu dituzu zuen gurasoak gaiztakerita? Zortonez ez. Bai. Nola izan zen hori? Ba... Trauma gat, ez? Baina oso txikian nintzen, eh? Zenbat urte? 8. Baina izan zen hola kiston pilada edo nola? Bai, kristona. Zen pixa egitea eta hori. Soinu arraroak entzun zenituen. Bai. Eta gero ze? Pues gero, pues eso... Pues no zagit. Ireki zenuen atea eta... El susto del siglo. Ni bai, kanpi batean. Nire aizpatan hilo eta beraiek volumena jeitsi eta horrela, baino ni entzuten egon. Zentzun zenun? Bakarrik entzun, decía, lo vamos a hacer, nos van a escuchar, eta gutxiela, soinua. Geuden kanpin bungalon eta bungalo egiten zuen. Eta ni lotan eta horrela. Eta behaiek zuri harrapatu zaituen? Koña, ez. Hoi da geho, zuia... Pestillo eta... Eta listo. Eta gurasoek zuen? Nik egin dut ni aitak etxian. Ni imaginatzen dut, sake baik ez dia tontuak entzuten da etxian. Etxan egon, eta zabaldu atea eta itxoin. Eta... Zertan zinean, tartzen? Hori, no sé, privatu, no? Zuk esan dezu baietz harrapatu dituzula, ez? Ez, behaiek nahi. Behaiek zuri. Eta nola izan zen hoi? Oso inkomoda. Nola harrapatu zizuen? Ne amak atea irikizun, asustatitzen eta itxitzun. Bale, baina zer zinean, zu bakarrik? Tiakin. Eta nola zen deten ze puntuta? Justo, puntuan. Jakiten. Karamelo. Karamelo. Zure amak bazekin zu hor zinala mutiakin? Bazekin neola, baina etzekin... A ber, ama, favorez. Zergatik sartzen zara, atea itxita baldin badao. Karo, jo, lehenago. Ez zuen ez da jo. Oso fuertea. Eta gero itzen zenuten? Ez, Zenuten, hoi etzala pasa bezala. como si nada, eta ya está. Eta mutilak zesateu. Ja, no, behakin, Utzin zizun horregatik. Ez, baino. Bueno, a ver, sustua, hasierako baino. Egoera inkomodoa izan zen, baino, ya está. Hortxe gatu zan eta jo. Ja. Pasado, pisado. Bueno, badakizue, traumarik ez izateko larrua jotzen dugun bezala, atea jo. Bada ez bada ere. Gaztea